Egunon guztioi, eta ongietorriak, Silver is Gold, jardunaldira. Azkenean, foraldundiak gure bere agenda politiko berrian markatzen duen ildo importantenetako bat jorratuko du gorkoan. Eta gaurko jardunaldi honen helburuak bi dira. Alde batetik, biztan da, zilarrezko ekonomia hori garatzeko gu daukagun, lurraldean daukagun estrategia hori lantzea. Eta baita ere, aurkezleak esaten zuen bezala, arrakasta kasuak ezagutzea, ez? Adituen eskutik. Nik daukadan helburu nagusia, nireko sarrera labur honetan da, aipatzea, nola jarri genuen martxan, 2018an dagoeneko ja adin berri, eta zergatik jarri genuen martxan. Guk garbi geneukan, funtsezkoa zala, eta aurkezleak esaten zuen, ez? Gizarte zaharkitu batean, Euskal Herria, Europan, baina Gipuzkoan bereziki zaharkitua eta zahartzen ari den gizarte batean, persona jarri behar genituela erdi-erdien, eta beraz, hoien zaintza, hoien arreta, lehentasunezkoa zela. Baina horrekin batera, zegoela aukera bat, aktibitate ekonomiko berritzaile bat, berri bat, bultzatzeko gure lurraldean. Lurralde industriala da, eta horregatik fabrikaziorako eta proiektua martxan jartzeko almena daukalarik, arlo horretan, ekonomia berri bat indartzeko eta sustatzeko aukera zegoela. Eta orduan, binomi horrekin, zaintza gehi ekonomia berria, uste genuen proiektu honek zeukala zentzua eta zeukala proiektzioa handia. Eta hor, eta horregatik sortu zen 2018an adin berri. Garbi geneukan baita ere, garai hartan ja martxan zegoen etorkizun eraikiz proiektuaren barruan, adin berrik bazeukala bere gauzak egiteko modu bat, ez? Beharko lukeela baita ere, gobernantza eredu berri bat martxan jarri, metodologia berri bat martxan jarri. Hor zegoen oinarrian esperimentatzeko grina, eta gero baita zegoen elkarlanerako grina. Gizarte antolatuarekin, enpresekin, hirugarren sektorearekin, hor zegoen kapital sozial importante horrekin Gipuzkoan, kolaboratzea eta elkarlana bultzatzea, helburu horiek aurrera ateratzeko. Azkenean, nahi duguna da ekosistema bat sortu, zaintzaren eta silber ekonomiaren inguruan biztan da. Guk nion horrela ez, azkenean ekosistema horretan implikatzen ditugun eragileek daukate, iturri eta jatorri oso diferentea. Egon daitezke adibidez, maila instituzionala, adibidez Foru Aldundia, Jaurlaritza, Bailarak, baita ere, Garapen Agentzien eskutik, udalak, baina baita ere alor soziosanitarioa, ikuspegi bikoitz horrekin. Unibertsitateak inkorporatu nahi ditugu baita ere. Berrikuntza, zentroak, enpresak. Eta ikuste duzuen bezala, eragila multzo guzti horrek, potentzialitate handia dauka, baldin eta elkarlanerako. Gogoa balima dauka eta aukera balima dauka. Eta aldin berrik horri eman nahi dio bide. Benetan jendeak dituen potentzialitateei elkarlan batean, helburu ambiziosoagoak aurrera ateratzeko bide eskaintzea. Hori da, hain zuzen ere, eta gure helburua baita ere da, eta gure erakundearen, Foru Aldundiaren misio eta helburu importanteena da, Gipuzkoa izan dedila erreferentzia bat nazioartekoa mundu mailan desberdintasunari aurre egiteko unean. Beraz, nahi dugu izatea Gipuzkoa munduan desberdintasun gutxien duen lurraldetako bat. Beti esaten dira, esan barko zen duke ez, klain bezala, desberdintasun gutxien duen lurraldea, mundukoa. Baina nik Gipuzkoa razelatza edateratzen horren rotundoa izatea, horren kontundete izatea. Nahi nuke beste lurralde batzen artean, Gipuzkoa izatea ezaguna eta ezagutua horregatik. Voy a dar un par de datos para centrar la afirmación que hacía ya... Pare bat datu emango ditut, aurkezleak egin duen, esan duen berresteko, eta zer dakarren gure gizartearen zahartze prozesu horrek. Une honetan, bizi itxaropena Gipuzkoan, 86,4 urtekoa da emakumeen kasuan, eta 81,1 urtekoak gizonen kasuan. Horregatik da munduko bizi itxaropen altuenetako bat. 2011an, biztanleriaren 46,5%, 45 urte baino gehiago izango ditu. Eta une horretan, 2011garren urtean, 36.000 pertsona, mendetasuna duten 36.000 pertsona, baino gehiago egongo dira gure lurraldean. Hortaz, erantzun positiboa eta abanguardiza eman nahi diogu, errealitate horri eta irakurketa positibo bat egin nahi dugu. Hau da, horrek eskaintzen dizkigun aukerei etekina ateratzea. Arreta soziosanitarioko eredua eraldatu nahi dugu, oso sartuta gaude prozesu horretan, eta gainera,
teknologia berriak zaintzaren arloan txertatu nahi ditugu eta aukera horiek aprobetxatu ditu nahi ditugu, ba arreta hori hobetzeko, bultzatzeko, potentziatzeko gure lurraldean. Eta horretaz, baina, eta badugu bokazioa eredu hori herrialde osora zabaltzeko. Horren gakoa izango da lankidetza eta adinekoak entzutea. Hori funtsezkoa da eta pixkanaka hori egin behar dugu, paternalismoan ez gara erori behar, eta erabiltzaileen ahotsak entzun behar ditugu, hori funtsezkoa da. Ba, Adinberrik, azken urte hauetan lan eskerga egin duela, eta datu batzuk ematea arren, esango nuke, adibidez, ba, ja dagoeneko 55 proiektu esperimental babestu dituela, azken urte hauetan ja Adinberrik. Eta kopuruen aldetik, 2.275.000 euroko ekarpena egin duela, eta 210 entitate eta enpresek parte hartu dutela ja kolaborazioan, elkarlanean Adinberrirekin. Eta azken aipamen bat egin baita ere, Pasaian Trintxerpen daukagula proiektu bat, oso potoloa, Adinberri izena duena baita ere, baina da egoitza bat aurreratua, eta baita ere, hor silber ekonomiaren inguruko planteamendu bat berritzailea ere edukiko duena, eta proiektu hori nahi gonuke ja aurten bertan martxan jartzea, eta hurrengo urteetan ja izatea referentzia bat. Beraz, daukagu espazio fisiko bat proiektuan, daukagu fundazio bat lanean, daukagu sektore bat indartsua eta ambizioarekin, eta daukaguna da erakunde publikoen elkarlan bat, helburua duena justu, aktibatzea Gipuzkoa dauzkan potentzialidadeak berrikuntza arloan, ba zaintza hobetzeko eta baita ere ekonomia bera sustatzeko. Beraz, opadizuet gaurko jardunaldian, alde batetik, danak ere ikasi egingo dugula, baina gero baita ere zuen guztion artean elkarlanerako bide berriak eta aukera berriak jorratuko dituzuela. Eskerrik asko guztioi.